Bueno, egunon, Garikoitze Laza nauzue eta aktorea naiz. Eta hori esaten diet nire ikaslei klaseko lehenengo egunean. Orduan, beraiek uste dute antzerkia egiten dugula, antzerkiari buruz ari garela, baina ez da egi guztia. Orduan, ni hona etorri naiz zuei egi guztia aitortzeko zer egiten dugun eta zer ez. Hizkuntza normalkuntzan gaude, hori dugu buruan. Orduan batzutan galdetzen diegu ikaslei, bueno, zuek kalean ze hizkuntza egiten duzue? Gaztelaniaz. Bueno, orduan gaztelania normala da. Da euskeraz, eso es. Bueno, orduan euskera ez da horren normala eta batzutan gorriak ikusten ditugu eskolan euskera sustatzeko eta horretan gaude. Gorriak ikusten ditugunez, badaude hainbat punto guk ezin ditugunak saiestu, badatoz guztion gauza bera daukagu geran, ezta? Bat uste ingurua, etxea, kalean, telebista, gehien bat gazteleraz dago. Eta horrekin gauz. Bai, eredu gutxi ditugu euskaldunak gure ingurunean. Ikasleek, umeek, denbora gutxi ematen dute mintza praktikan. Azken finean, ahozkotasunari buruz hitz egiten bagabiz hizkuntza bati buruz ari gara, ezta? Eta entzuten eta idazten ikasi egiten da, baina gehien bat praktikatzen hitz egiten eta burmuinari ematen, ezta? Eta beraz, ez duten ez gehiago praktikatzen, ez dute hizkuntza lasaitzat. Eta batzutan urduritzen dira, eta beraiek gizarteratzen daude, identitatearen bila, nortzuk diren, non dauden, zer da mundu hau, eta segurtasun falta sentitzen dut. Eta hori da guk aurkitzen duguna. Eta hori, horren aurrean, eskerrak ez dala aurkitzen duguna realitate bakarra. Bai, ikasleek badituzte oztopo horiek, baina barruan ere guk antzeman ditugu kriston aukerak. Eta aukerak gaur egun guk behintzat antzeman ditugunak euskera onartzen dute. Onartzen dute eta seriotan onartzen dute. Batzuk erronka bezala hartzen dute euskera, gustatuko litzaieke eta benetan saiatzen dira. Eta ez da momentu batzuetan esaten dugunean, eta euskera nola esaten da, gustatzen sai, ez da? Baina ez inondik inora beti eta kriston saiakerak egiten dituzte. Beste batzuetan nahi eskutua da. Eta beste batzuetan hizkuntza propiotzat hartzen dute, eta batzutan antzerkizkuntzan gai hori ateratzen dira, eta guk ideia hori defendatzen du. Euskera zurea da, bai, hartu zazu eta gozazazu. Eta beste batzuek bai integrazio tresna bezala hartzen dute. Non nago, zein hizkuntza egiten da hemen, eta pozik sentitzen dira, hau da gure esparrua, gela, taldea. Honetan bai egiten dugu lan. Lehen hitz egin dugu gizarteari buruz, testuinguruari buruz, telebistari buruz, gero dago klasea. Bai, 7 ordu terdi egunean, 7 egun astean, 30 aste urtean, denbora piloa. Zer gertatzen da klasean? Guk antzematen dugu. Euskeraz hitz egiteko beldurra dagoela. Zergaitik beldur hori. Ninote irakasleak galdetzen ez duenean, beraien artean eta tamalez, gela barruan, potere jokoak daudelako, txarto egitea ez dagoelako onartuta. Oso zorrotzak dira haien artean. Bai, hauek
hauek biak oso relazionatuta daude. Izan ere, ez eizu inoiz gertatu pantalla digitalean, ziozer idazte ordenagailuan, atzamarra joaten zaizuela, eta ikasleak esaten dizute, hori da horrela! Eta zen dut, bai ba, eta akatsi kitxoa, beraien artean, nola batxutan, dabiltzan beraien artean mokoka, guri gertatzen zaigu, ikasleek hitz egiten digutela euskeraz, txarto egiten dutela, eta nor erabili beharrean, nor erabiltzen dute, eta besteak ez da horrela esaten, lotxatzen dira. Eta lotxatzen direnean, bestea isildu eta zer dugu, ez dute hagoa zabalduko berriro ere. Eta hori, mintza praktikarako ez dator bat ere ondo. Barra egiten diot elkarri, orduan gero, daukago hemen, ausartia versus komplexuak. Nor da ausarta, bere identitatea garatzen dagoen momentu horretan aurrera egiteko. Taldean hitz egiteko gaitasun falta ikusi dugu gure eskoletan. Bakarka hitz egiteko, esposaketak egiteko, baina tutoretzan gaudenean begirunez tratatzeko, bata bestearen ideiak onartzeko, zorrotzak dira. Eta gero nia eta gua, taldea. Zelako lana egiten duen taldearekin, eta zelako tresnak behar diren, talde baten lan egiteko. Etxerako lanak egiten ditut, azterketak egiten ditut, ariketak egiten ditut, baina bakarka. Taldeka egin behar dudanean zerbait, eta noski, hitz egin, taldeka egiten da. Eta orduan, orain arte, hitz egin dugu gizartean dauden gauzei buruz, ikusi ditugun aukerak eta bestalde batetik taldea edo gure esparru hau. Orain jarri nahi dizuet bideo bat oso laburra, eta bideo honetan adierazi nahi dugu zertan gabiltzan. Putuko, a ber, bai. Hau dira gure ideiak, eta antzerki hitza ez duzue entzungo, bai? Eskolara joatea kostatzen zait. Batzutan gure arteko guda dirudi. Beti liskarretan eta lehiaketan. Nor da askarrena, traketzena, ederrena, nor doa modara. Irakasleekin, gaiekin borrokatzen naiz askotan. Paso egin nahi dut, baina hori ere zaila da. Nire ikaskidei begirunezko tratua eman nahi diet. Begirunezko tratua behar dundik ere, baina zaila da. Euskerak pilatzen zait. Enabil gustora, ez dut ondo hitz egiten. Niretzean ez da egiten, ez da kalean edo telebistan. Paso egin nahi dut, baina hori ere zaila da. Nire bizitzan arazoak ditut. Eskolan ere, baina eskola eta bizitza ez doaz bat. Euskara ikasteko pirula balego? Eskola bizitzarekin bat egingo balu? Trebeagoa banintz besteekin egoki erlazionatzeko? Eskolara gustora joango nintzateke. Eskolan ondo pasatu nahi dut? Eskola divertigarria, interesgarria izango balitz? Euskera horren konplexua ez balitz? Euskera hitz egiteko beldurra alde batera utziko banu? Gure arteko tratua begirunezkoa balitz? Euskera modan jarri nahi dut. Nahi bezala, ahaldudan bezala hitz egin nahi dut, inoren barrea jasan gabe. Gelako giroa hobetu nahi dut. Atsegina izango naiz eta begirunea sustatuko dut gelan. Beldurrei aurre egingo diet. Nire ritmora. Eskolan bizitzarako prestatuko naiz. Eskola ez da arazoa izango, baizik eta arazoa konpontzeko giltza. Horretarako laguntza behar dut. Ikaskideen laguntza, irakasleen laguntza. Bizitzen lagunduko didan gairik izango dut aurten. Euskaraz nahi bezala hitz egiteko gairik izango dut aurten. Ikaskideekin giroa hobetzen lagunduko didan gairik izango dut aurten. Eta Txurdinagara heldu ginenean orain dela 2010an, ezta? Bai.
errealitate hau aurkitu genuen, orain komentatu dizuedana eta erabaki genuen horren aurrean zer egin eta zer egin. Eta orduan antzerkia darabilgu tresna bezala. Eta antzerkiaren atzean beste horrelako izkutuko tresnak baditugu ere. Antzerkia taldean egiten da, ezinbestekoa da. Antzerkirako hitz egin behar da, ezinbestekoa da. Orduan guk arkatza gutxi, edo ez dugu erabiltzen. Dan egiten da ahoz. Dan egiten da euskeraz, baina ez ondo. Baizik eta aldugun moduan. Eta hori nola egiten du bat lehen esan dudanarekin. Taldea arrotza baldin bada, patxutan, joaten bazaigu burua, besteari esateko zentzatu egin duzun, tio! Eta bestean lotzatzen bazaiz, normalean horrelako irainak debaldekoak dira, guk begirunea sustatzen dugu. Eta euskara modan jartzeko, lehenengo euskara tendentzia bihurtu behar dugu joera. Tendentzia, moda, baina tendentzia hori gero ohitura bilakatu azkenean jarrera baten bilakatzeko. Euskeraz hitz egiteko goxo eta baimenduak izan gaitezen euskeraz hitz egiteko. Eta horretarako erabiltzen dugu hain zuzen ere antzerkia. Antzerkian ideia piloa eman behar dituzte, antzeslanak egin behar dituztelako. Bestea onartu behar dute, eta bestea onartzeko bestearen ideiak onartu behar dituzte. Eta ideia batzuk dira martxana da hutsak. Baina gero erabiltzen ditugu eta oso ondo gelditzen dira antzerkian. Taldean hitz egiten dugu. Dana da taldean hitz egitea. Irakasleak antzerki teknikak irakasten ez dituenean. Txarto egiteko baimena daukagu, eta mesedez eskatzen diegu txarto egiteko. Altua izateko lehenengo bajua izan behar delako. Eta ezin diogu inori kritikatu umea izateagaitik edo ez dakielako. Elkar laguntza bagenu, guai, Eta gero, azkenik eredu baikorrak, hau da guk irakasleok. Ez bakarrik euskeraz, ez bakarrik beti euskeraz. Ez bakarrik beti, eta hori euskeraz nola esaten da, eta hori euskeraz nola izaten da. Ahaldugun guztietan barre batean. Eredu baikorre horiek izateko. Eta guzti hau teoria dana, hemen ez gara etorri teoriei buruz hitz egitera, hemen praktika honei buruz hitz egitera etorri gara. Ardaz ezberdinak egoten dira antzerki hizkuntzan. Eta gu eskola bat gara, baina 3 talde dauzkagu. Eta 3 taldeak dira, esaten den bezalan etxean, 3 seme alaba dauzkadala bakoitza de su padre su madre, hemen berdin gertatzen zaigu. Holan da. Orduan, talde bat bere edukoa da, horre batzutan ez du baltzitzen, bakarrik kasualitatez bere edukoa dela, eta hor, arazo larriena dagoena bertan da, ume asko batzuk errepikatzaileak direnak, beste aziak eta kontu horiek, eta hortik aparte harremanetan, haien arteko harremanetarako gaitasunek ez dute. Hori da lantzen dena giza baliabideak egin bat. Begirunea, empatia, feedbacka. Eta hori da talde horren helburua. Naiz eta azkenean baita ere euskerara erabili, antzeslana ere egin gurasoen aurrean, obra idatzi, baina hor dago gehien enfokatuta, ez da, talde horretan. Beldurrak lantzen ditugu. Lehenengo hilabetean, antzerki teknikak irakasten dizkiegu. Eta giza baliabideak bertan baita. Giza baliabideei buruz hitz egiten dudanean, hitz egiten ari naz, komunikazio ereduei buruz, oldarra, asertiboa eta pasiboa, berrelikadura, feedback, botere relazioak, talde entzumen aktiboa, empatia, gatazkak aurre ikustea, errefortzu baikorra eskorra, hitzezko komunikazioa eta ez hitzezkoa, ni mesua, zu mesua, zarata psikologikoak, hau da. Psikologia, gizarte ziketatik, karritako hainbat normalean helduei ematen zaizkigunak gaur egun coach deritzon horretan eta guk unibertsitatean ikasi ditugun horiek, itzuli ditugu umeen lenguaiara
bai? Eta hoiei buruz ikasten dute, eta flipatzen dute, sentitzen dutenean antzerki baten bidez entzunak direla. Bapatean entzumen aktiboa erabili dugulako. Flipatzen dute talde entzumena lantzerakoan, taldean lortzen dutenean, elkarre entzun da helburu bat. Eta bizipenetik, hemen nik zuei teoria esango dizuet, baina klasean dena da praktika, bai, bizipenetik bizitzen dituzte erronkatxo txiki guzti horiek. Zertarako talde dinamika aldatzeko. Eta aldatzeko nora begirunera. Baimentzeko gauzak gero txartu egiten eta uztartu egin ditugu horiek. Zertarako lotzak, norberaren lotzak, bai, eta onarpena lantzeko. Gero, bigarren talde bat daukagu, bigarren hori, talde horretan ez dago familia euskaldunek, esume euskaldunek etzetik, eta hor interesa daukate, baina hor apurtzu bat gehien faltatzen zaiena kasuetan euskara dela. Apurtzu bat orduan daukaten euskara aberazten da, indartu egiten da, eta horretan, gehien bat euskara. Bestea, baina abia puntua hori dela. Talde antzeslan propioa egingo dugunean, talde giroa hobetuz joan denez, beraiek eta ahal baldin bada, hau metodologia asuntoa da, konturatu gabe, gero norbait euskaraz hitz egingo duen alde batetik badakite antzerki hizkuntzan euskaraz hitz egiten dugula, bai? Ez da araua, tresna da, baina gainera txartu egiteko baimenduta daude. Baina baimena, giroa, taldea, beraien artekoa. Eta hori da guk sustatzen duguna. Hori da gure sekretua. Hori gabe ez dut elkarrentzuten, ez dago klaserik. Orduan, abia puntua gero, beti gabiz ia euskaraz hitz egingo duten, lehenengo ia elkarrekin hitz egingo duten. Eta hirugarren talde daukagu, hirugarren talde bat, hortze ume batzuk euskaldunak etzetik ja, euskaran ondo manejatzen direnak, baina hor lotzak eta izaten dira eta bildurrak eta horretan talde baliabideak ematen saiatzen ari da Garikoitzek. Horre antzerki erabiltzen dugu, guk ez ditugu aktoreak nahi, baina jendaurrean hitz egitea oso tresna egokia da, lasai egotea eta ni orain gutxi gora bera, urduri nago, gutxi gora bera. Baina, saio asko ditute gainean eta, konfiantza dut nigan, badakit gutxi gora bera, ondo egin dezakedala. Azken talde horretan ez dakite ondo egiteko gai direnik eta orduan oso isiak dira. Eta orduan horrek ere mintza praktikarako ez dio laguntzen. Hor, antzerkia laguntzen diena da jendaurrean hitz egiten, ezta? Eta hori da ekarri dugun esperientzia. Motivazioa antzerkiak ekartzen digu. Antzerkia zoragarria delako. Eta pertsonaia baten sartzea gainera gauza asko baimentzen digu. Gauza dini ezin dezaket egin irakaslea izan da, baina pirata bat izan da! Orduan Eta kristo ilusioa dute, hasieran esaten dute, gurasoen aurrean ez, baina nahi dute. Guztoko dute. Orduan, bigarren hilabetean antzerki teknikak ikasi ostean, eta benetako antzerki teknikak dira, guk egin dugun izango dira arte dramatikoko teknikak itxuli egin ditugu haien lenguaiara. Orduan ikusten da argia, ikusten da eszenatokia, ikusten dira kokapenak.